Bueno, ba, itzin eta pasi kilometrokoa izan da, eta egia esan nahiko sentsazio onak izan ditut. Eta bueno, hor hamar lehenengotatik nahiko gertu izan naiz, eta bueno, pixkat helburu hori zen, ez dugu lortu, baina egia esan, ba, eukitako gorputzaldeken nahiko pozik. Bueno, hemendik aurrera ikusi behar, ez? Badauzkagu lau eta patatik bi nahiko gogorrak izango direnak, eta horietan saiatuko gara pixka bat ba, aurrean iristen, eta zer batik ez garaipena lortzen.